Esen eta Peio. Goizeko 9 eta 9 minutu, Peio Otxandiano, EH Bilduko lehendakari gaia, egunon. Egunon. Geroz eta jende gehiagok ditu espektaktibak gugan, geroz eta jende gehiagok du jarrita esperantza gugan zenion otxailean, begirada entsegu politikoaren aurkezpenean, eta badirudi, horrela dela. Atzo bertan ezagutu genituen EITB Fokusek bururatotako inkesten emaitzak iragarretakoa betetzen bada. Berdinketa baten aurrean egon gaitezke aprilaren 21ean, EAJ eta zure alderdiaren artean, baina batipat joerak adierazten ditu inkestak, eta horretan maldan bera jarraituko luken EAJ baten aurrean gorako bidean agertzen da EH Bildu ziklo politiko berria errealitate bat da, eta alabalitz zerk ekarri gaitu agertoki honetara, Peio. Bueno, nik uste dut baietz errealitate bat dela ziklo politiko, ez? Eta, bueno, datuek hauteskundeen emaitzek eta baita ere bazagutzen ari diren inkesta ezberdinek hori adierazten dutela, ez? Lehen aldiz, alako inkesta batek ematen dio aukera EH Bilduri lehen indarra izateko. Eta honek, ba, irekitzen du eskenatoki bat, posible da EH Bilduk urrengo EAEko hauteskundeak irabaztea. Hori, bada, ba, inkesta honek apuntatzen duen zerbait, ez? Eskenatokia oso irekia dago, eta aukera hori posible da lehen aldiz. Bueno, gu, horren aurrean, lasai gaude, nik uste dut inkestak humiltasunez hartu behar diela, baina kostiente gara, bueno, ba, gizarteak, euskal gizarteak, esperantzak eta espektatiba euskala jarrita EH Bilduren gan, ez? Eta guk, ba, ardura hori gure gain hartzeko konpromisoa daukagu. Herri baten espektatibak, esperantzak zenion, batipat ordea mailatuta dagoen herri baten espektatiba eta esperantza zari garenean, ezinan dagoen herri baten espektatiba eta esperantza zari garenean, zenbaitetan norabide gabe ere badabilen herri baten esperantzaz eta espektatiba zari garenean, tira, sarritan herri badenik ere ahaztu duen herri baten espektatibaz eta esperantza zari garenean, espektatiba eta esperantza horiek gainean hartzea tamainako ardura da. EH Bilduk badu maila politiko ardura horiek hartu eta erantzun bat emateko? Bueno, nik aurre kanpainan hasi genuenean esan nuen, ba, hauteskunde hauek probestu behar genituela zuzen ere herri mailako eztabaida bat egiteko, ez. Eta nik gogota bat jarri dut mai gainean, liburu baten jaso nuen, ez, entxego politiko forma hartu zuena. Eta hain zuzen ere hor egiten den azterketa bat bada barria ez dagoela ondo, hain zuzen ere, ez. Eta denbora asko galdu dugula, eta aldaketa aro baten gaudera, edo aro aldaketa baten inkluso gaudela, ez, aldaketa gain baitira handiak eta sakonak, ba, aldaketa, aro aldaketa baten gaudela esan dezakegun, ez? Eta beraz, alako testu inguru historiko baten herri hau ez dago ondo. Nahikoa dira zeleador esateko, ba, behar dela erreakzio bat, edo behar dela erregenerazio politiko bat, ez? Hori ezin dezake EH Bilduk soilik egin, baina EH Bildu izan nahi dut, nik uste dut horretarako prest dagoela, behar dugun aldaketarako, ba, tresna, ez? Eta, ba, uste dut badagoela mandatu bat euskal gizartaren partetik, eta mandatu hori adierazten dela hauteskunde zita ezberdinetan. Eta uste dut hurrengo hauteskundetan ere, mai gainean egongo den emaitzak, alderdi bakoitzak emaitza bat edo beste izan, parlamentu horrek adieraziko duela badagoela mandatu bat demokratikoa euskal gizartaren partetik aurrera egiteko burujabetzan, eta aurrera egiteko politika publiko aurrerako iagotan, ez? Beraz, nik uste badagoela gizarte pulsio bat, badauzkagula gaitasun komunitario batzuk, eta, bueno, ba, EH Bildu prestatu da azkenen urtetan, momentu historiko hontan herri honek behar duen erregenerazio politiko horren akuilu eta motore izateko. Hauteskundeak iragartzaz bat entzun genizun, Peio, herri honetako eztabaida politikoaren maila igo behartzela, igo behartzen utela, eta horretan jarriko zen utela indarra, kanpaina aurre betean gara dagoeneko, uste duzu ari zaretela bide hori lortzen, non ikusten da hala bada? Bueno, ez da guk soilik egin dezakegun zerbait, ez? Guk ezin dezakegu bestek zer egingo duten, ba, determinatu, baina egin dezakeguna da, ba, gure esku dagoena. Eta gure esku dagoen horretan, ba, saiatu gara. Eta bide horretatik jarraituko dugu hemendik eta hauteskundeak bitartez, nik uste dut behar dugula goi mailako eztabaida politiko bat. Herri honek arazoak dauzka, erronka handia dauzka,
ez gaude ondo, nik uste dut esan dugun bezala, baina aukerak ere badauzkagu, eta ez gutxi, ba, herri hau berriro martxan jartzeko bere gaitasunen eta aukeren arabera, ez? Nik atzoko ITB Focusen inkesta ikusita, aurreko inkestatik onako joera positiboa ikusita EH Bilduren esango nuke, bueno, ba, guk orain dela hilabete, terdi bi hilabete egin genuen proposamenak, hau da, aurre kanpainan, ba, nolabait eztabaida politikoa igotzeko proposamen horrek, ba, harrera ona izan duela, ez? Hori nik uste dut, esan daitekela. Ez gaude ondo, behin eta berriz, aipatu duzu, zertan antzematen duzu? Bueno, nik uste dut, hamarkada bat galdu dugula. Ez momentu hau prestatzeko aukera galdu ditugula. Eta iraganean, esango nuke 2008ko krisi ekonomiko finantzieroaz geroztik nabarmen, ba, relato autokomplazienteak, ez, elikatu direla, eta gure gaitasun komunitarioak lokartzen edo utzi direla. Ez dela lidergo publikorik egon, eta ez dela prestatu, ez dela muskulo estrategikorik aktibatu herri hau prestatzeko, hain zuzen, aro aldaketa honi aurre egiteko bere gaitasunen arabera, ez. Eta momentu honetan adierazeak askotarikoa dira, ez. Esateko, bueno, ba, ez gaudela ondo, ez. Bai, arlo komunikazio sistemari dagokionez, adibidez, gaur hemen egonda, gure un produktibo industrialari begiratuta, aurrez aurre dauzkagun eraldaketa prozesuei begiratuta, dela elikaduran edo elikadura burujabetzan ikuspegitik ema egin behar ditugun transformazioi begira, lehen sektorearen egoera, ez, nik uste dut nabarmena dela, edo transizio energetikoari begira egin behar ditugun eraldaketak aintzat hartuta. Bueno, datozen aldaketa soziodemografikoen aurrean gure ongizate egiturek, ez, izan behar dituzten eraldaketei aurre egiteko orduan, nik uste dut esparru askotan esan dezakegula herri hau ez dagoela ondo eta behar dela erregenerazio politiko bat, ez. Baina nik uste dut badauzkagula gaitasunak, ba, hortarako behar da lidergo publiko bat. Eta lidergo publiko hori da nik uste dut azkenengo urte luzetan falta izan dena. Ondo ez horrei erreparatuz eta pixka bat konkretura joz, tira, azken asteetan eta ikusi ditugu kaleetan eta mobilizazioak, hainbat esparrutan, behar bada osasun gintzarena, osakidetzaren inguruan sortu den ezinegon guztia da herritarrek hurbilenetariko sentitzen duten ezinegon hori, horren aurrean proposamen zehatz bat luzatu duzu EH Bildutik. Bai, hori da, ez? Aste honetan aurkeztu dugu proposamen bat, nik uste dut nahikoa zehatza eta osoa den proposamen bat dela, ez? Eta hain zuzen ere osasun gintzan eta osasun sistema publikoan daukagun egoera bada gizarte kezka nagusietako bat, ez? Eta nik esango nuke, ba, Osakidetza badela lehen aipatu dugun gainbera horren paradigma, ez? Nola kalitate handiko zerbitzu publiko bat utzi dugun, ba, bueno, galtzen edo gainbera etortzen, ez? Eta momentu honetan daukagu, ba, egoera bat larria Osakidetzan, ez? Nik uste dut herritarrek hori pairatze dutela, profesionalek denbora daramate esaten, egoera ja kasu batzutan jasan gaitza dela, eta Osakidetzak behar du erregenerazio bat, eta hori ez dagoen batetik bestera egingo den zerbait. Badira neurri batzuk epe laburren hartu beharrekoak eta neurri horien inpaktuak ikusi behar dira hainbat esparrutan, baina horrekin batera behar dira hainbat neurri estruktural egiturazkoak. Hain zuzen, nik uste dut Osakidetza behar duelako, ba, goiti berako eraldaketa bat, ez? Osakidetza berriro zuti jartzea izan behar da gure ambizio nazionalaren adierazpen handietako bat datozen urteetan. Gure ambizio nazional hori ikusi behar da osasun sistema bezalako zerbitzu publikoa bat bermatzeko alegin hortan. Eta nik uste dut horretarako aukera badaukagula datozen urteetan. Bizitzaren garestitzak ere burukamin asko ekartzen ditu herritarren artean, bizi mailari eustea ez da erreza, ez dakit horretan nire zen neurri iragarriko lorituzken EH Bilduk horretan laguntzeko. Bueno, nik uste gure eskumenen baitan, ez, momentu honetan herrienek eta euskan eskumenen baitan bi esparru direla gakoak hortan, ez. Bat etxe bizitza da. Etxe bizitzarekin ere daukagu beste arazo handi bat, ez. Momentu honetan, bueno, ba, ez da bermatzen etxe bizitzarako eskubide subjektiboa, ez. Gazteentzat
kasi ezinezkoa da etxebizitza batera sartzea edo etxebizitza eskubide hori bermatzea, ez? Eta hori bada daukagun erronka handietako bat. Horretarako behar da, bueno, hainbat politika publiko aktibatu behar dira, ez? Baina nik uste dut administrazioaren gaitasunak eta baliabideak zuzendu behar direla etxebizitza parke publiko bat osatzeko alegin hortan, ez? Hori baita izan dezakegun aukera, nolabait gaur egun merkatuan dagoen arazo handinari aurre egiteko, eta da prezio altuak, ez? Prezio altu hoiei aurre egiteko eta bermatzeko prezio onargarriak, gazteek aukera izan dezaten etxebizitza bat eskuratzeko, behar da sektore publikoak osatu dezan parke publiko bat eta batez ere alokairura bideratu dezan, hain zuzen ere, ba gaur etxebizitza merkatuan dauzkagun prezio hoietan eragin ahal izateko, erregulatzeko merkatu hori eta biharretzi posible izan dadin bermatzea gazte guztientzako etxebizitza bat, ez? Gazteen emantzipazioa daukagun arazo handietako bat. Eta ustut horrek behar duela arreta jarri. Eta bestalde, eragin behar dugu soldatetan. Bueno, horre ere gure eskumenak mugatuak dira. Baina badago hemen 2017an egin zen akordi interprofesional bat, eta nik ustut bide horretatik aukerak badaudera. Adibidez, lanbide arteko gutxieneko soldata bat hemen finkatzeko gure ezaugarri sozioekonomikoen arabera. Ez? Hori egiteko aukera badago. Naiz eta bueno, ba, gure lan esparru propioari begirako eskumen asko ez izan, ez? Eta horretarako burujabetza gehiago izan, baina badira neurriak hartu daitezkenak, ba bueno, ba bizitzaren garestitzeari aurre egiteko. Beste kezka sortzen den beste kontutako bat azken asteetan, hilabeteetan esango nuke ertzaintzaren zenbait jokabide ere izan dira eta hor polizia ereduaren inguruan ere ez dakit sortu den eztabaida edo sortu nahi da, etxe honetan bertan Arnaldo Otegik eskinetako elkarrizketan jarri zuen mai gainean, ez da? Polizia ereduari buruzko, ze polizia eredu nahi dugun horri buruzko hausnarketa bat egin behar dela herri honetan. Hausnarketa horretan, zein da EH Bilduk esateko duena edo proposamena? Zein izango litzateke polizia eredu hori EH Bilduren ikuspegitik? Bueno, lehengo eta behin ikustu dut, plaza publikoan eta eztabaida politikoan jarri behar dela polizia eredua goiti bera aztertzearen behar hori. Gaur egun hori ez da partekatzen eta zoritxarrez ikusten duguna da, guk gogotau egiten dugunero, sortzen erreakzioa direla ez hain zuzen baikorrak, ez? Nik uste dut arazoa bera ere oraindik ere ez dela partekatzen edo ez dela partekatu nahi. Nik uste dut geroz eta nabarmenagoa dela hori, ez? Eta geroz eta jende gehiago ikusten duela badiela jokabide batzuk eta badiela zantzu batzuk ertzantzaren kasuan ez dienak onargarriak. Eta zantzu horiek eramaten gaituzte ondorioztatzera hain zuzen ere arazoa daukagula. Azkenengo asteetan nabarmena izan da eta oso testu inguru eta egora ezberdinetan ikusi ditu jokaera batzuk onargaitza direnak, ez? Tolosan, Realaren partidan hemen, Paris Saint-Germainen kontrako partidaren atarik hortan, aste honetan bertan jakin dugu, ez nola persona bat zendu den ertzaintzaren eskutan, oraindik argitzeke dauden zirkustantzia batzutan, baina hor egon den opakotasuna nabarmena da. Nik uste dut, kostinti izan behar gaela daukagula arazo bat ertzaintzako sektore batzuekin. Ikusi ditu sektore horiek mehatxo egiten turra mendipasako etzela, edo ostopatzen tranbiaren pasoa parlamentuen aurrean, ez? Nik uste dut, ondiela momentu batzuk non krisi instituzional bat adieraziren polizia autonomikoarekin. Behar dugu goitiberako errebisio bat, polizia eredu zitan jarri behar da, behar dugu gertukoa den polizia eredu bat euskalduna dena, eta horretarako behar da, hain zuzen, lehenko eta behin, kostinte izan denok arazo bat daukagula, eta horri heldu behar diogula argi izan, eta horretarako behar da, kompromiso politiko bat, nik uste dut datozen urteetan horri heldu behar zaiola. Duela aste pare bat baita ere martxoaren 8 izan genuen, bueno, Euskal Herriko hiriburuak eta manifestazioz eta bete ziren, bagatoz greba, azaroko greba feministatik ere, ez dakit ikuspegi feministak zenbaterainoko leku hartzen duen EH Bilduren ikuspegi horretan eraiki nahi den Euskal Herri hori begira. Bueno, ba, ikuspegi hori erdigunean jartzen saiatzen gara eta saiatuko gara baita aurkeztuko dugun programan, ez? Eta hor, atal importante bat bada zaintza sistemarena, ez? Zaintzen krisi bat pairatzen ari gara,
aldaketa soziodemografikoen aurrean, nik uste dute gizarte zerbitzuek ere behar dutela goitik berako aldaketa bat. Zaintza sistema publiko komunitarioa sortzea ez da soilik gizarte zerbitzuen eraldaketa hori, baino askoz gehiago da. Bizitzaren eta gizartearen dimentsio ezberdinak hartzen ditu horrek, baina nik uste momentu enten badaukagula aukera bat, ez? Hain zuzen behar dien eraldaketa horiek, gizartearen zahartzeak eta behartzen dituen eraldaketa horiek bideratzea ikuspegi feminista batetik, ez? Eta hor, gizarte zerbitzuetatik zaintza sistema publiko baterako, publiko komunitario baterako transizioa egitea, ez? Eta horri begira, dozen astetan aurkeztuko dugu proposamen bat, azkenen urteetan, eta berezik azkenen goia betetan intensitate handiagoarekin lantzen ibili garena. Eta nik uste dut, datozen lagurteak izan behar diela batetik zaintza sistema publiko komunitario horren oinarria jartzeko momentua, eta bestetik momentu enten gizarte zerbitzuetan herrialde ezberdinen artean dauden utxune eta ekitate faltak konpontzeko garaia. Eguneroko aurrera ateratzeko ditugun oztopoiei aurrera egiteko, aurrera bideak ematea ezinbesteko da, baina herri batek aurrera egingo badu zerbait gehiago ere behar du, behar du ilusio bat, ez? Behar du zerbaitetan sinestu. Herri honetako realitateak ordea anitzak dira, askotarikoak dira, goze eta egarri horiek guztiak asebetuko dituen errezeta bat topatzea posible da? Bueno, errezeta bakarra ez da egongo horretarako, ez. Nik azkenengo egunetan eta esango nuke korrikaren bueltan egarri hori ikusten dudala, ez. Ta txinparta bat sortzen den bakoitzean, ikusten dela badagoela lurron garritu bat herri hontan, ez. Badagoela bulkada bat, badagoela gogo bat, ez. Etorkizun bat eskaintzeko herri honi, etorkizun kolektibo bat, ez. Badagoela ambizio nazional bat. Baina hori elikatu egin behar da. Eta nik uste dute politikatik edo esparru publikotik, publiko instituzionaletik ardura daukagula horretan, ez? Eta nik ambizio nazional hori nolabait bideratzeko uste dut mai gainean jarri behar dela herri honek behar duen estatus politiko berria, ez? Ambizio nazional hori badago lotua herri hau burujabe egitearekin, ez? Herri honek behar duen, behar dituen gaitasunak eskuratzearekin, hogeita bat garren mende hain nazio hontan herri honek jarraitu ezan bere bidea egiten, jarraitu ezan bere burua birproduzitzen eta gizarte honi eta komunitate honi etorkizun baikor bat eskaintzen, ez. Nik uste dut hori oso lotua dagoela buru jabetzaren eztabaidarekin. Eta behar dugun estatus politiko berriak, behar dugun buru jabetza hori izan behar dela palanka bat, transformazio palanka bat, datozen urteetan herri honek bizi dezan eraldaketa bat kulturala, soziala, ekonomikoa eta baita politikoa ere, ez. Eta datozen urteak izan behar dira, eztabaida azkartzeko momentua eta gure gaitasuna, gure herri gaitasunak aktibatzeko momentua, herri honek urrats handi bat egin dezan bere burujabetzaren bidean. EITB Fokusen emaitzetara itzuliz, bada portzentaia esanguratsu bat, oraindik argi ez duena apirilaren 21ean hori bozkatu, 10-etik 2 dira ataka horretan, galdetu nizazuke, zergatik bozkatu EH Bilduri, baina herritar arrunten sentimenei pultsu hartuz gero uste dut galdera zuzena ez dela zergatik, baizik eta zertarako. Zertarako bozkatu EH Bilduri apirilaren 21ean? Herri hau martxan jartzeko bere gaitasunen eta bere aukeren arabera. Eta eramateko herri hau bere aspirazio eta potentzialen tamainako eskenatoki batera. Nik uste dut hori dela momentu enten jokoan dagoena. Guk esan dugu ziklo politiko berri baten hasieran gaudela. Eta zentzu hortan baikorra gara. Gauzak ez dira berdinak izango apirilaren 21aren ondoren. Emaitza bat edo beste izan, nik uste dute emaitza horren ondorioz, aldaketa handia datozela herri honen zati ontara. Eta datozen lagurteetan herri hau martxan jarriko dela. Baina horretarako behar da gure gaitasun komunitariak aktibatu eta behar da lidergo publiko bat, lidergo politiko bat, gizartearen partetik dagoen mandatu demokratiko hori implementatu dadin. Eta gu horretarako prestutasun osoa daukagu. EH Bilduk ez dauzka herri honek eta gizarte, euskal gizarte dauzkan arazo guztien erantzun osoak. Inork ez baitauzka erantzun horiek bere osotasunean. Behartua gaude, inoiz baino gehiago kooperatzera. Ezberdinen artean, eta batez ere gizarte, euskal gizarte zibileko eragileen artean. EH Bilduk izan nahi du horretarako tresna. Eta, bueno, azkenen urteetan prestatu gara horretarako.
Nik uste gizartearen partetik bada jasotzen dugun babesak, babesak adierazten duela, ba badagola konfiantza bat gugan eta espektatiba bat gugan, eta guk ardura hori gure gain hartzeko ba konpromiso osoa daukagu. Pello Otxandiano, EH Bilduren lehendakari gaia, mila esker gaur gurekin naiz irratean izateagatik, zaindu. Vale, mila esker, berdin.